zeren zain erabaki gabe gai izan bere gain izaterik gabe irten bide bat bada ez da izango hemen. Txaldeon. Eguzkiak itzali ditu gainerako argiak xorien kantak entzun ditut arian hotz egiten badu alboan nauzu ederra zaude goizetan zure minarindu nahi nuke halako egunetan hitzek zentzua galdu dute nola esan hotz egiten duta eskutik helduta ikus gaur ere baten bat guaino lehen esnatu da guk zikindu kaleak garbitzera janela ireki batzugana behar nauzunean aramana barnerantzko janela txiki bat zure arnasa zaintzeko zaintzeko zure minarindu nahi nuke Arratsaldeon. Eskerrik asko eta nik eta behin ongi etorriak Utopiara, Gasteizera. Ez usteko atsegin bat, Gasteizkoak ez garen ontzat, eta uste dut Gasteizko batzuerentzat ere zeberri txamarra da. Aretoa, gorka olako tokiak, olako toki bat, baduzu kantu bat ez, badira guretzat arnaz gunea, ez da? Bai, toki sekretu bat. Eta, bai, toki, bueno, gunea proposa irudituztegun, kaier bat aurkezteko, eta bueno, online ikusi genuen, eta bain ja,
aurrez aurre eskez politiagoa da oraindik eta eskerrik asko hemendik aukera emateagatik. Hori da, Liburutopiako jendeari, zuei eruna etortzagatik. Bueno, Santa Maria kantoian, hemen Gasteizen. Bueno, Janela bat, zuk ondo ezagutzen duzun persona batek, Janela hitza jarri zidan WhatsAppez eta zerote zen eta esan nion errata bat. Eta ondoren fikzio ariketa bat egin beharko nuke, eta nik ezakite ezote dan zure aldetik erronka bat euskaltzaindiari bota diozuna. 2008 batean berria egunkariak adatazun. Zintzu dira euskaltzaindiak onartu berri dituen hitzak. Eta, karo, aipatze zian aerobik, alegro, chef, dumping, show, gulag, por cierto, lasaña, fabada, polvoroi, bueno, change ORG bat egingo dugu. Antikomunista, uste dut orain, onartu dutela. Baita. Janela bat, zure ekarpena. Janela nire ekarpena, eta bai, honekin badut anekdota bat ere bai, zan ere biziraun onartu zuten doendala oso gutxi. Eta guk berrirekin bagenukan kantu bat 2001koa, eta antza ilegala zen oendala la urte arte edo. Bueno, kaier bat aurkezera etorri gara. Neri ez naute ditu loreak liburu honi botatzeko, baizik eta gorka elkarrizketatzeko, baino santzakete gutizi baten aurrean gaudela. Liburu formako objektu eder bat, oso erosoa, neguko berokian barruan sar daitekeena, eta gainera argazkiak, elkarrizketak, gorkaren sormen prozesuari buruz gehiago jakiteko hainbat aipamen daude ere. Letra ulertuz gero. Hori da, eta gorkaren letra ere ulertu behar dago. Orduan, letra txarra daukagun ontzat lasaigarria izan da. Zure ekipoko zara orduan. Bueno, kaier bat, baina denbora gutxian itzulera bat iragarri zenuen, disko bat, bira bat, kaier bat, zer gehiago dago txisteran? Jara, nahikoa eta sobera ez, berba da. Bai, bueno, ja martxan nago, orduan oain hasiera baten aroa irekida nola bait, eta, bueno, ja, gira hasi dugu, eta ja, bueno, hortan murgilduta buru belarri, zuzeneko hilotuta, eta dagoeneko hasi da bira, eta, bueno, oso hasiera ez dakit unkigarria eta berezi izaten ari da dena. Eta bai, bueno, disko aurkeztena dator, gero sortu zen kaier bat liburuxka hau egiteko ideia hasiera batean txoroa edo esaten dugu, bueno, nahikoa gauza gozkagu gainean, baina, bueno, aldi berean, Ibai Arrieta bezalako argazkilari puska bat izan genuen grabaketan, tokia oso berezi izan da grabaketa egin dugun gunea, ez horre, Gizonan Lleidako herri batean egindako grabaketa bat da, holako antzokizar batean. Horrek grabaketa osoa, prozesu osoa zipristindu du toki horrek, eta hori jasone genuen ere bai. Eta, bueno, gero baneuka libretatxo hori ere bai, nire, bueno, bilaketa prozesu luze bat izan da, ez? Eta hor ikusten da, bueno, dena ez da ikusten, baina pista batzuk ematen dira, ez? Izenburuen ingurukoak, letrak nondi sortzen diren, ideia sueltoak gero diskora joaniz direnak, bueno, pixkat escenas del director, deskarteak eta agertzen dira ere bai, agertzen dira, bueno, testu batzuk ere bai, itziar ugarte, bueno, badago... Bai, gauza asko daude, elkarrizketak ere. Bai, gainera badago hasiera bat, set lista danakoa, eta okerrez dena, lehenengo bi kantuetan aldaketa bat edo badago ordenean edo, ez? Maitasun bat, gainez, hemen ikusten da, libura eskuratuz gero, hasiera batean izenburuak ere bestelakoak zian, ez? Aldaketatxo batzuk ere nintzen ditun. Aldaketatxoak ez, aldatu nituen izenburu guztiak... Isiltasunaren trenbidea zen, ez? Eta gero tren bat zen. Ez da gero zen, ja, astuta daukat, baina bai, izenburuekin ez negon bat ere eroso, bueltaka eta, bueno, ja... Biali genuen masterra estatu batutara, Los Angelesen masterizatu zen, eta hortik bueltan iritsi ziren kantuak ja metadatuekin hori da, gero ja Spotify eta plataformetan izango duten izenburu definitibo horrekin, eta gau hortan, ez, aldatu behar dugu, eta bueno, bueltan idatzi nion, hori, lana berriz
zerotik hasi beharko zuela, eta izenburua guztiak aldatuko nituela, ez? Bat izan ezik, besterik ez izan zen, eta beste danak bat, bueno, azken orduko olako okurrentzia bat, baina... Bueno, gero kiston pixu hartu duna gainera. Bai. Baina izenburak ere minimora, ez dakit nola, esan kantuak ere oso elementu oinarrizkoekin osatu dituzue, eta izenburutaraino iritsi zate nolako dekonstruzio ariketa bat izan da? Bai, niretzako denak badauka lako koherentzia estetiko bat, eta hitz batekin laburbildu daiteke diskoa edo proiektua bada soiltasuna edo gordintasunare bai, ez dago artifiziorik, ez dago soberan, nire ustez soberan dagoen ezer, ez? Oso esentziala da, hor dagoena, hor geratu dena zerbaitagatik da, baina eraman ditugu gauzak minimo horretara, muinera jo dugu, ez? Nola ere. Eta beti irizpide izan da hori, prozesu osoan zehar. Eta hori ikus dezakezu kantuetan, ikus dezakezu izenburuetan, ikus dezakezu soinuan, grabaketa prozesuan ikus daiteke kaier bat, honetan ikus daiteke igandero igotzen ari garen lirik bideo horietan ere bai. Bai, da artisautza lan bat eta oso soila, ez? Ez du esan nahi erreza denik, justo kontrakoa esango nuke, eta autu hori hartzeko ez dakit adorea deitu, baina, bueno, bada apustu bat, ez dena igual erosoenaz, kantuek nahikoa nortasun eduki behar dute, hain elementu gutxirekin, ez, unkitzeko, bai norbera eta bai entzulea, ez, eta bueno, hori bazen olako erronka moduko bat, eta bueno, hor sortan du izan dut Jordi eta Joan ekoizlekin, bat egiten genolako hortan, ez, soiltasunera jo behar dugu, eta hori da bidea, ez, eta tentazio hori muzin eginaz, ez, esan ez, ez dugu ahots gehiago sartuko, ez dugu pista gehiago sartuko, ez. Grabaketa ere 8 pistako batean egin dugu, horrek ere baldintza guztiak jarri ditugu, hola izan dadin, ez, eta horrek behartu gaitu, bueno, bai arregloetan, bai hitzetan, eta oso ekonomia handiko proiektu bada, ez, kendu eta soildu hori izan da irizpidea. Denbora asko pasada, 51 hilabete ontzea holtzara igo gabe zure kantuekin. Denbora bat behar izan dezu, nolabait iragan bat lantzeko, ez? Nolabait iraganean geratzeko proiektu oso handi bat, berritxarrak zena, eta denbora behar izan dezu proiektu berri baten bilaketan, ez? Joana eta datorrena horrek asko ostutu zaitu autoexigentzia handia izan dalako akaso, eta bestela, seguro nolako zuk zerbait gorrotu ezuna da autosatisfakzioa, ez? Pentsatzen dezuk itxutu ez, baino ez dutu zea asko hau bilatu arte? Bai, luzea, bueno, gora beratxoa izan da, ez, prozesua. Ni martxan zebilen tren batetik salto egitea, erabaki nuen. Abiada handia zeraman tren bat zen, oso tren erosoa, eta oso tren, bueno, urrutira eraman dinduena. Eta bestelako bide bati ekiteko, ez? Nekien sortzen jarraitu nahi nuela, baina beste nonbaitetik eta behar badan olako marka edo etiketa hori gainetik kenduta. Oso harro nago indakoaz, eta niretzako izango da, nire bizitzako proiektua, eta sortu zen komunidade hori jendearekin, konexio hori kantuak hor daude, 9 disko, eta ondare hori hor dago, eta oso bizirik dago gainera, jendeak oraindik ere idazten digu kantuak bizirik daude erabat, eta oso harro nago, baina sortzaile bezala bai sentitzen nuen inertzia batean murgilduta nengoela eta behar nuela azteko geratu, atxeen hartzeko eta baloratzeko ere bai egindakoa, oraintxe horretan ikuste ditut berrirekin egindako gauza piloa eta esaten dut. Konstiente nintzen hortaz, baina orain egindako gauza pilo bat eta harrituta geratu naiz, ez? Ze aktibi. Bueno, zema gauza egin genitun, ez? Eta ze, bueno, ez dakit lorpen deitu, baina zenbat esperientzia bizi izan ditugun, ez? Osea, oso asko beten hauen proiektu izan da, eta hor dago, ez, lozorroan, baina... Bai, eta gero, bueno, behin hori utzita, pandemia etorri zen gainera, bueno, pixkat mundu guztia geratu zen, ez? Halako pause moduko bat orokorra izan zen, guri arrazoia emanez bezala, ez? Esaten mundik batzutan, eta bai, gero hasi nintzen ja, bueno, iaz egingo dut, ez? Jende asko esaten zea, zu ja preste eukiko dezu, pentsatzen berri utzita handi bilabetera hasiko nintzela, ez dukan ezer idatzita, ez dukan niri asko kostatzen zait teorizatzea,
disko batein aurretik ez dakiz zerri buruz, nolako izango den diskoa, ez? Gauza batzuk, zertzela batzuk izan ditzaket, baina normalean, bueno, egin ala egite dituzu gauzak, ez? Baina bai, hor kantu batean esaten du itxuaren eskuaren pareko izan, ez? Pues bada pixkat aztamuka joatea, eta zer mala, hau, hemen igual, eta hola, sorkuntza hori da azkenean, eta egon naiz estilo bateko kantua grabatzen, egon naiz bestelako estilo batzuk egiten, egon naiz batzutan ere dena usteko sortzeko grina hor daukat, ez? Baina bai nire buruarekin ere borrokan, zertara, ze eskini behar duzu zuok orain testu inguru honetan, zure posiziotik, edo zure posizio privilegiatutik nahi duzu, ez? Edo, bueno, burujan hori ere egon da hor, egon da, bai, bilaketa luze bat. Eta halako batean, bueno, ikuste duzu hildo bat, eta zezu, bueno, hause da bidea, ez? Eta denbora tarte honetan zuk hainbeste lagun dituzula musika munduan, kontzertuetan da, nekagarria izatera iritsi daiteke etengabe zuri jendea galdetzea, zertan zaude eta noizko eta... Bai eta ez, alde batetik politia da, ikustuzulako beste aldean badagoela norbait, zuk egin duzunaren zain eta hori ere privilegio bada. Eta gauza handia da ez. Nik beti zetegut zerbait sortzea, beti dago zerbait itxasora mezu bat bidaltzea eta motibaten sartu eta aber ze pasatzen den, ez? Noski nik ibilbide bat badaukat eta erantzun handia izan duen zona desentekoa eduki duen proiektutan ibili naiz eta badakit badaukala entzulego fidel bat, baina bueno, horrek ez du esan nahi, nire ustez jendeak batzuk esaten dira, zen gozaz, atera eta ere ez, jendea zai ingiko zen, bueno, zai igual bai, lehenengo segunduan, baina gero niretzako innegoziablea dena da, bueno, zerbait benetakoa edo niretzako kalidadea daukana edo zerbait beteko nauen zerbait eskaintzea, ez? Eta hori kasu honetan ez da errexea izan, izan ditut, esate dizut, beste hildo batzuk eta kantu bukatuak izatera iritsi ez diren ideiak, baina, bueno, ja, forma bat bazutenak, eta arrazoi bategatik edo bestegatik barruak esaten zidan etzela momentua hura ateratzeko, eta, bueno, niretzako zailena izan da, autoestetiko hau hartzea, ez? Biluztearena, kentzearena eta hori dena, ez? Janztea gauza bada, eta bada erronka bat, baina askoz erronka zailagoa da, erabakitzea, ez kantuak eramango ditugu minimora, letretan ere, inoko estridentziarik eta ez daki pirotekniarik gabeko artefaktu bada, ez? Oso soila, baina bere soiltasun hortan gauzak gertatzen dira eta gauzak esaten dira, nire ustez. Itzaurre bat, Gorka Urbizuren itzaurre batean, kontatzen duzu orkesta musikatean hasiera nola izaten da. Eta aipatzen zu momentu baten glups importanteak abia puntuak. Jargaitezen Intxorrondon Donostian, 2008ko otsailaren 23an, zer abiatu zen. Lagun batzuk esan diaten igandean izan zen, ostiraleko kontzertuan esan ziaten, urduri zegoen hasieran. Bueno, noski neola urduri. Nos ha jodido. Bueno, urduri baino holako eta gero oso pozik excitazio moduko bat, bai. Lehen esan dizudan itxasora botatzen zuen botila hori, orduan txezen momentua ikusteko berze jendearen erreakzioa, ez? Noski horren zain zaudela, berze nola jasoko dituen jendeak, ez? Kantuak talde berri bat, dena da berria, eta gizartea bera ere, ez dakit nola esan, eszenare asko aldatu da, ez dakit. Baina, bueno, zerbait berreztu badute honekin da, ez dakit jende askoak esan dit, ostia, nik behar nuen diskoa egin duzu, ez dakit nola esan, jendeak babes moduko bat eukiduela disko honekin, eta sentipen hori izan badu bate baina gehiagok, nire ustez ja helburua betea dago, zen niretzako ere izan da olako, bueno, badu hortik, osegutik edo barne, ez dakit, bai, disko, bai, bakea edo ez dakit nola esan nola dituz, osegu bat edo eskaintzen dizun disko bat dela uste dut, eta jendeak ulertu hori edo jaso du, bueno, olako pari bat bezala, gaina ez ustean ateratako zerbait da, eta horren ikuste, areta ez dakit balio handiagoa eman diela kantu hauei, eta horrekin oso pozik ez. Eta kontzertua izan zen, barbaridade bat niretzako. Hor zegoen giroa, errespetuzko giro bat, kasi liturgia bat egon zen, ez, kasi gehiagizkoa eta dena, ez, baina isilik egon behar zenean, jendea zegoen adi, eskatu nuen telefonoak, bueno, eskatu edo,
gonbidapen bat egin nuen, bai, aztu gailuan ebezue, eta kaso egin zuten, bakizu zer den hori. Bai. Eta horrengo una etxegon, kasi irudirik, eta hori oso politia izan da ez. Eta gero, bueno, kantuen indar hori, ez, hori da barbaridade bat. Oraindik ere harritzen hauena, ez, nola zerbait intimotik, ez, kolektibora pasatzen den, eta magia hori, ez? Atzoko kontzertuan, ez, jo genuen Katamaloren kantu bat, eta jende hasi zen kantuan, tipo Estadio Argentinola, ez? Bai. Eta oso onkigarria izan zen, eta ez dakit mikrotik esan nuen, jode, hau bazen ekite, hau urrengo kantua berria da, eta behar bat ez duzu hainbeste ezagutuko, eta hasi ginen, disko berriko kantu bat, eta berdin berri jarraitu zuten, da zen, ostia, kantu honek, ez, 15 egun ditu, o hilabete bat nizerakit. Eta ja badakite, eta heldu zaie, eta hori da misterio eder bat. Ba, liburu aipatzen duzu, bueno, nik postitez beteta dauka, baina ez di denbora emango, dena aipatzeko. Baina aipatzen duzu, saiatu naiz jazten, eta batez ere erazten. Saiatu naiz ikastein, saiatu naiz azten, saiatu naiz nola zen hau, saiatu naiz gu, saiatu naiz ni, saiatu naiz zuek, saiatu naiz zindagit. Zaila izan da zuretzat batzutan Gorka Urbizu konpositorea izatea? Bai, hor dago borroka bat egoa zut ezaten arrokeria edo. Egoa da norberak nahi gabe pentsatzea honek eukiko duen erantzun hortan, ez? Hori da egilaren paradoxetako bat, ez? Egilarentzako zabiltza lanean, baina ez duzu egila asetzeko egin behar. Hori da minaz betetako zelai bat, nola bait. Eta, bueno, hor barne, ariketa bat egin behar zure buruarekin, ez? Eta bai hor esaten saiatu naiz nola zen hau, batez ere, hori ez, nola zen hau inor begira etzegonean, ez? Nik orain gogoratzen dut disko zarrak eta ez dut gogoan nola egiten nuen. Baina ez dut gogoan alako presiorik neukanik, ez? Beharra daukiko nuen, aztu egiten dira gauzaiek, eta baina pentsatzen dut jaio musikel nola egin zenuen. Pues irten nintzen, ez dakit, edo, bueno, lana ingo genuen erruz, baina bai, misterio hori, ez, eta alde hortatik bada hasiera bat beti, kantu bat egitea, naizta, ez, urteak eraman hortan, kantu gintzan, artizautza lan hori, bueno, aldatzen doa, mutatzen den zerbait da, eta orduan, kasu honetan gainean neukan, batzutan obsesionatu nintzen, eten bat egon zedila, horreko Gorka, eta Gorka berri bat, ez, edo olako zerbait. Eta horregatik saiatu nintzen, beste estilo batzuekin, beste zere idazkerarekin ere tematu nintzen desente. Eta gero, momentu baten, errajatu nintzen da, esan, zertaz abitz, igual ez da momentua, hainbeste esperimentatzeko, ez dakit. Bada, ari bat, hasi zinenetik, 14 urtekin zure lehendabiziko taldea sortu zenuen, eta ordutik, bueno, orain hemen zaude, eta noski nabarituko dela, baina hori ondo dago, zure estiloa ere bai, ez? Hori garatu bada, eta garatzen bada, hobetzen bazoaz, nahikoa da, ez du zertan, ez dakit, ez? Obsesionatu behar aurrekoekin antzik ez izateko, ez? Edo olako zerbait, eta eukin nuen olako aro bat, baina zorionez, bueno, gainditu nuela uste dut, eta ez naiz obsesionatu, ez? Hemen badaude ale batzuk, behar bada berritxarraken egongo etzirenak, edo estilo aldetik zerbait berria dakartenak, eta beste batzuk igual ez hainbeste, baina, bueno, nire idazkera da. Bai, zure idazkera, zure kantuen letrak, liburan ere aurki daitezke, teoria bat kantuak teorizatzeko lain eraman gaitzake ez, baina irtenbide bat bada ez da izango hemen, eta aurrerago esaten duzu irtenbide bat bada izan daiteke hemen, ez? Eta aipatzen zu utzi gazteak libre, ez? Zertaz doa, kantua, azaldu pizka bat. Gazteak badaude hemen ere. Jai. Bueno, zertaz doa gauza asko, hori buruzko kantua da hori ez. Niretzako garrantzitsua da urrengo besaldia eta da hori ez, gauzak horrela xe daude, ez? Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta niretzako hor dago gakoa ez. Eta da diskoko esalditako bat nire ustez. Eta, bueno, eraldatzean edo aldaketan sinisten dugunon kredo moduko bat ez, da, baina, bueno, gero dago parean dagoen
kontraposizio hori, ez? Gauzak aldatzerik nahi ez duen jendea, eta gaur egun daukaten, bueno, boterea, eta bar, ez? Eta, bueno, hola mugitzen da mundua, ez? Eta, bueno, gazteak aipatzen dira, hor belaunaldi talka dago, nire ustez bueno, beti gertatu izan dena, eta batutan errazkerian erortzen gara, eta gurasokeriaz, seinalatzen ditugu gazteak, eta alako gauzak, eta bueno, eta pandemian ere egon zen alako, horrek ez du esan nahi, ados nagoen gazteria egiten duen gauza, bueno, gazteria, hola esateare bai, gazteria, gazteak dira, pertsona dira eta ezberdina dira, ez? Baina, bueno, bakizu zertezen ari garen, ez? Orduan, bueno, hor badago, bai, badauka mamiak kantu horrek. Etxe bat kantuak unkitu du jende asko, igandean gaina kontzertuan izan itzenean, zure etxeko guztiak bertan ziren. Etxe bat, zure... Txakurrek izan ez dik. Bueno, txakurra falta zan. Ezin zalako, baina, badira, lehenengo aldizko kantu entzuterakoan gogoratu nintzen Arginenea kantuaz Ruperrek ere aipatzen du, Anaia aipatzen du, Azkarate, kantu bat bizipozaren alde, eta zuk nolabait etxekoak sartu dituzu kantuan, ez? Egora familiar, intimo bat, ez? Kantu bihurtu dezu. Estena domestiko batetik abiatzen den kantua, bai. Bai, eta hori, ez dakizu, ez? Tom Waitsek esaten zuen hori. Kantua botatzen ditu mundura, eta venga, eta esaten ziren kantu, ez? Joan mundua marna, eta gero bueltatu eta aldela diruakin esaten zuen, ez? Ez dut hori izan nahi, baina esan ez sekula ez dakizula zei bide egingo duen kantu batek, eta hori ere misterio eder bat da. Eta batzutan zu jartituzu fitxa guztia kantu batengan, eta gero kantu hori hor geratzen da, katedral batean esaten duen bezala, egali gabe, eta erori egiten da, eta beste batzuk igual, espero etzen nuenak, ez? Eta etxe batekin eduki genuen debatea estudioan, batetik estetikoki edo estilo aldetik, zelako, bueno, nik gitarra akustiko batekin, eta diskoak badauka beste hildo bat, ez? Sofistikatu xeagoa, eta gero ni letrarekin ere ikusten oso etxeko gauza intimoa edo domestikoa, eta esaten nori importa zaio, nire txakurra, nire jobak, nire... Eta azkenan, gertatu izan zaitau, ez? Tentazio hori diskotik kanpo uzteko, eta esan nuen, ez. Hau badoa diskoan, eta punto. Eta, babitu. Bai, ze egoera testen daitean irudikatu aitezke asko eta asko, ezta? Bai, azkenean gauza intimotatik edo personalak izateagatik hain zuzen ere dira universalak, ez? Eta nik nire hilobak ikuste dituan tokian, beste batek ikusiko bere alaba, eta beste batek, ez? Eta oso onkigarria da hori, ez? Jende askok esan dit, etxe bati buruz, ez? Joder. Eta eskelena, adibidez, eskelena nik ez nekin hain modan zegoenik, baina bai, eskelera aita ere eskelak irakurtzen dut, eta bai. Eta behar badaguk emendik urte batuta ere hori bai. Ez, azkenean, estena domestikoa da, eta ez da zer gertatzen, baina hor ambientean badago zerbait, eta da denboraren iragaltea, zerbait galtzearen bildur hori, eta hori bai dela universala, ez. Bai, eta gero nora baiteko hegaldi bat hartzen dezula, bi aldiz pentsatu gabere. Bidaiatu dezu beti, baino diskontan bai dago barne bidai bat, baino badao zure konstante bada bidaiatzea behar bada. Ez dakit, zure baitan zerbait mugitzeko, ikasteko, ikusteko. Bueno, bada barne bidai bat, ere bai, nire 4 urteko isilun honetan ere baliatu dut ere bidaiatzeko, beti gustatu izan zait, taldearekin asko bidaiatu nuen ere bai, baina batzutan, bueno, gauzitezken 5 egun Tokion eta, ez? Rubiok berri txarraken esaten zuen beti, jode, gara Parisen lago aldizta ez dut ikusi Torre Eiffela, ez? Eta ikusten zenun kamerinoa, aretoa, furgoneta, eta hotela. Bujanen zikusi zen. Bujanen zikusi zen. Bujanen egon ginen, azoka famatu hortan. Bai. Bueno, ez dakit hori zen, azoka batean izan ginen. Nahiko iluna, bai. Bueno, liburuan, aipatu doi, eta liburuan asko aipatzen da, biluztu, erantzi,
Eta argazki askotan, gerritik gora biluzik daude zure taldekide gehienak, zu ez? Zu beti zai Alkandora... Ni letretan biluztu naiz, eta nahikoa. Eta hori desan behar non, galdetu behar nizun, hori buruz, baina ez neki nola galdetu eta esaten nuku, eta ze galdetu behar dira, benetan biluztu dena diskontatu zara, eta liburu honetan, ez da? Egia da, gizona dela kriminala, bertako klima. Lleidan. Lleidan, bai. Ba, Lehorrean, ez, barrualdean. Segarra deitzen da baiara, eta... Osa, disko gargatu benonean, 40 gradu, osa, ez da, pero, baina, ezin zen egon. Eta orain, ensaio batzuk egin ditugu bertan, neguan, eta... kalefazio eta ezin berotu. Eta sekulako lainotzarra hor, eta klima estremo, bai. Ba, bueno, bai, titiburuak pixelatuta, esaten du kantu batean, eta... bai. Bueno, elkarrizketak ere badaude, eta... Ni pasarte divertigarri bat aukeratu, bueno, niri divertigarri iritzutzea. Joan eta Jordiri egindako elkarrizketa. Ba, Itziar Ugartek egin zien. Bai. Aipatzen du, Joanek aipatzen du, ez Jordik aipatzen du, berentzat hizkuntza berezi izan dela, ez lehenengo aldia da beste hizkuntza batean grabatzen zuela, edo, bueno, hitz bat bera ere ulertu gabe lan egiten dudan aipatzen du, ez? Hoi esaten du, baina ez du esaten diskoa grabatu genera katalanez, eta ni biltzen nintzela hor. Bai. Bai. Katalanez esan nahi dute, euren artean katalanez aitzen zirela, eta oso politia izan da hori, bai. Eta gero Jordik beste batean aipatzen du, bueno, lehenbizi Joansek aipatzen du, nola zuri kostazi zaizun ikaragarri berei maketako kantu zati batzuk erakustea. Zer dela, eta etzen nulako nahi hola edo zein modutan aurkeztu edo? Zer dela eta hori niretzako dalako momenturik delikatuena eta oso momentu vulnerable sentitzen ari zen unea. Bai. Betidanik, osea ez bakarrik orain. Osea, zelosamente gordea bapek abestezun bezala. Bai. Berri garaian ere bai, kantu bat neukanean asko kostatzen ditzen erakustea, ez dakit baden, bueno, retxazorako bildur bat, edo, bai, niretzako oso une, inkomodoa da, hori erakustea ber gustatuko zaien, ez zaien gustatuko, edo zuk, batzutan dago hor, olako tarte bat, zuk jazagutu duzu kantua, edo akordeak, edo badakizu zer eragiten dizun, aldiz, lehen nabiziko aldiz entzuten duen batek, behar bada normala letrarik gabe izaten da, eta normala da ez unkitzea edo esatea, bueno, ez dago ezkitu, zuk potentziala ikusten diozu horri, lanean haitu zarelako, zure kabuz, etxean, eta hor badago tarte bat, batzutan, ostia, zuk ikusten diozu kriston zera kantuari, eta igual esate dizute, bueno, bai, hori oso mingarria, mingarria da esatezu, joder, baina nik badakit honek funtzionatuko dula. Bueno, badakit, ez dakizu, baina ikusten diozu beste potentzial bat, ez? Eta, bueno, bada oso une delikatuan eretzako, orduan, betidanik izan da hola, ez? Eta, bueno, Jordi eta Joanei ere bai, estudia ikusten egon ginen, eta gero bazkaltzen ari ginela, ez, bueno, erakutsiko iguzu zerbait, eta, Oin pentsaten behar dut, ikusi, hausnartu estudiari buruz da, gero, ikusiko dugu. Bueno, hori zaidana postal bat, agertzen dana, postal eder bat, gorka nahi bazu erakutsi jendeari. Bai. Bueno, hau da, aipatuko ditut ere, Garbiñ Ortega, hemen dago gainera, edizio lana Kristona egin duena, eta David Gotxikoa, maketazioa, eta, bueno, liburua da zoragarria alde hortatik, eta Kristona lana da, bai. Jarraituko dugu zure ekoizleekin, ze beak nolabait oso ekintza zuzenaren aldekoak zirela, eta hori bere tita ikusten zuten kantu bat, eta momentu batean elkarrizketan esaten du Jordik esaten, eta uste du neurri batean, bueno, lanera hurbiltzeko modu diferentea zenituztela, eta aldi berean, zu oso asko hausnartzekoa ere bazarela, ez? Esaten zuen, esaten dizu, gorkak, bai, gustatzen zait, baina egon, bihar esango dizut. Eta bihar izan daiteke astebete barru. Esaten du. Bai, nik gauza asko neuzkan jokoan diskonekin, ez? Eta orduan, ekoizlak esaten dizunean, ez dugu ensaiatuko. Ez dut ensaiatu nahi,
gauzak estudioan gerta daitezen nahi dudalako. Edo bateria joko du hemen honek eta honek, hau, berez ez da bateria, baina, bueno, badaki jotzen. Osa, holako, claro, aurrekariak ez ziren oso esperantzagarriak, zu, niretzako diskoa oso importantea da, ez? Eta, bueno, ni nago ituta, nik ensaioan sinesten dut erabat, eta nire ibilbide osoan zehar asko ensaiatu dudan artista, ez? Eta kasu honetan, bueno, eskatzen zitzaidan, ez, edo ekoizleak justo kontrako abiatzen zuen, ez? Nahiko, baldintzatu gabe, ez? Iristea estudiora eta gehiegi landu gabe, gero han forma emateko danon artean, eta hor, niri alarma piztu zitzaidan, hau zer da, artista genio bat edo alper bat, ez? Batzutan... Oira epatzen ez du liburuan, ez? Bai. Ez que hola da, Albinirekin ere pasazitzaidan, eta bueno, kasu honetan uste du genioa dela, ez? Baina... Bueno, bildurroien normala dira, azkenean, ostea, disko bat atera barezu, 4 urte isilik, baina nire azkeneko estudio lana 2017koa zen, osea, 7 urte pasa dira, orduan ezin duzu edo zer eskaini, ez? Asko zaituen zerbait egin baruzu, eta, bueno, ondo dagoen zerbait, eta orduan niretzako hori egiteko bidea zen, ikasi ezak zer, landu, eta gauza egiten joan, ez? Eta estudiora iritsi ja, olako oinarri sendo batekin, ez? Eta kasu honetan izan da, bueno, beste modu bat, eta horre ariketa egin behar izan du, hola izango da, eta konfiantza eduki dezagun, eta ikusiko dugu, zer gertatzen den. Eta ezarri zizuten nolait marko horretara egokitu zinean, eta jokaldia esango nuke oso ondatea da, besarkadak eta guzti agertzen dira liburuan. Bai, giroa izan da oso ona, hasieratik, hori bai, oso, bai, giro atsegina izan da, tokiak esate izute, ja, ez dakit, bultzatzen zintuen, jotzera, gozatzera, izan da, bai, alde hortatik izan da gozada bat. Eta diskoa izan dedik egozat, eta zuzenekoa beste gauza oso desberdina, baina bateriekin aipatu dezun hori ere, zuzenean ere ikusten da. 2 bateri jole daramazue, eta bateriak bere garrantzia duka, baina oso, ez dakit hitza da minimal, baina oso elementala da, ez? Bai, elementala da, baina oso ondo pentsatu da, oso nahi zut, arregloak daude hor... Harinkeriari gabe. Ez, eta oso landua, soila ematen du, eta soila denez, eman dezake, bueno, hola iten du, punt, baina ez da hori. Oso ondo pentsatu da, ze bombo dagoen, eta ze utxune dagoen, izilune piloa dago diskonetan, ez? Eta hori ere arraro egiten zaigu gaur egun, ia, ez? Eta bada deigarria den zerbait. Diskonetan iziluneak kriston garrantzia dauka, ez? Eta bai, zuzenekora saiatu gara diskoaren hildo hau edo atmosfera hau eramaten. Bai diskoko kantuetan noski eta baita aukeratu ditugune bersioetan edo autobersioetan eta bar. Eta oso joko polita da, bai. Eta horre gainera, gero kantuak nire ustez azten dira pila bat olako hain soilak direnean, ez? Oinarri sendoa daukate eta orduan daukazu margen handia kantuak haundi egiteko, ez? Eta hori ikusten ari gara zuzenekoetan. Bueno, kubikera doazen entzat, dagoeneko hortzak luzatu eta ongo dira, gogo biziz. Eta atzekaldean, aldarean, erdian, baxu jotzaile bat, hori baxu jotzaile entzat, ikaragarri albiste ona da. Bai, bajoan nik betidanik eman diote oso garrantzian dut. Diskonetan ere. Diskonetan da, zutabe nagusietako bat, eta bai, bitu gauza guzti dauzkat argi, baina bat zen hori aurre, ez nuela kanturik erakutsiko diskoatera baino lehen, eta beste bat zen olako bajo mota bat nahi nuela, ez? Ez da, bueno, ni behintzatu ituta nagoen bajo bat, bezik eta, bueno, pixkat, gehiago beteko duena, eta, bueno, ikutu... Soleatuko duena, pixka bat. Bai. Eta, bueno, kriston privilegio izan da, eta... Ez dakit Jordi Matas bezalako musikari bat eukitzea diskoan, nila bajoak ikusten dituen, eta esan, bueno, gainean edo zen gauza egin daiteke, ez? Eta oso gauza, bai, oso bajo potentea daude diskoan.
Bueno, gauza asko daude liburu honetan, eta grabazioan, baina badok atretzo ere, ez? Kontatuko iguzu argazki honetan agerina, kandela batzuk dira. Bueno, kandela kontatu daiteke, baina nire galdetu ez kandela. Bueno, kandela ez dakit hori ikusten dira, baina dira plastikozkoak, ez dira... Bai, dira on-off daukate hor bara. Eta... Oso politia geratzen da. Hor ematen du, bai. Ez, baina, baziren... Bueno, izan zen olako... Bai. Gura horretik egon zen Big Thief taldea, grabatzen han bertan, estudio honetan. De hecho, txantaje emozionala egin zidaten Jordik eta Big Thief, ez dakit zautu zuen Ameriketako talde bat, oso, bueno, ontxe hortan nire talde kutxunetako bat, eta bidali zidaten argazki bat, eta agertzen ziren Big Thief grabatzen da. Beitu zen da bilen hemen. Eta ze fetxa hartuko dugu bai ala ez, olako zerbait. Eta nire ja banebien tanteatzen, baina hendik urratxa eman gabe ez, eta ja horrekin, ja, txantaje emozional horrekin. Eta antza, kandela hauek ziren Big Thiefenak edo erabili zituen. Eta orduan nik, pixkat, bitomania jarraiki, ahotsa grabatu behar nituen momentuan, piztu dituen 5 kandelatxo hauek, eta hori zen nire aldare txikia. Osa, garai bateko irrati gintzako horrek hori, ez? Edo oner, edo hori, nerea zen kandela hauek, eta horregatik daude, bai, diskoan ere sartu ditugu, viniloaren zeran, diseinuan, eta bai. Bueno, liburuak aier bat honetan, agertzen dire itzulpenak, dagoeneko jakin badakigu, baina, bueno, esango nuke, paiazoak perritxe eta porrotxo gaukate, ikuskizun bat ez gara jetxiko izenekoa. Seguruna oraindik ere, hemendik kanpo nazioartean, Espainia mailan jende batek esango dizula, jo, ez duzu probatuko beste hizkuntza batean, abestea, hemen sartu dituzu euskeraz, beste erderaz, beste hizkuntza batean, ez du dagoeneko ez zara jetxiko. Jetxiko naiz galderatik, uste dut. Legoan nintzen Radio Euskadin eta galdetin ziaten da, hasi nintzen erantzuten da, esaten, zezari. Pasa palabra, ingo dugu. Bai, pasa palabra ingo nuke ez, bueno, ya, pues ya está, bai, enez jetxiko. Disko, zuzenekoan, entrevista batzutan esan dezuka, lehenengo hasiera bat, kantu sorta bat dut, eta emanaldia osatzeko, bertsuetara jodezu, eta zuretik ere ekarri dezu, ez? Beharko, bai. Bai, horrek pereza pixkat ematen zidan, bueno, pereza edo buru jana edo gertatu izan zait pere mansekin, ez, diskoak oso horreza da egitea, 5 kantuko disko bat, baina gero zuzenekora, bakazu 15 minutuko setlist bat, ez, eta... Ja. Orduan, bai. Bueno, bai, azkenan diskoak iraute ditu 15 minutu. Akabazin dezu olako kontzertu bat. Katamaloren betazalak erauztean oso zuen eraman dezue. Hori genuen azkeneko soinu frogan, nik hori bakarka jogar nuen, hori zen asmoa, eta alako bater, zaitik, kantu honek lau akorde euska, zaitik ez du montatzen, eta hasi ginen soinu frogan, 2 aldiz, eta zegoen, gaur gauean probatuko dugu, eta hola zen, eta... Badau lotura zen, ikuste tren bat bai diskoan eta bai zuzenean, eta Katamaloren bersio horretan, behar bada kubikera joten bazate iguala diontzaitezte baina hor, bada bajoa, erritmoa, daude kantu zati atal batzuk oso hasiera bat eraman da. Eta beste puntu oso ederra ematen diotenak bertsioari. Ba, saiatu gara, bueno, diskoaren estetikara ekartzen ez, behar bada gehiago landu beharko nituzke, soinu froga batean 2 aldiz jotzeak, hoxe dauka ez, ez dakazu denborarik. Baina bai, badigu, ez dakit, batutan da soul, Joanekin komentatzen dut, hau da rap disko bat, komentatzen dugu honen inguruan, ez? Oso soila da, eta baina bateriak eta badaukate, eta bajoak kriston presentzia, ez? Eta arreglo batzuk badira hip-hopetik hartutakoak, eta, bueno, gero igual, jendeak zango, venga, ja. Baina badu hortik zerbait. Leiotikan kantua, Leiotikan taldearen zatin dezun kantu zahar hori, ze Leiotikaren bersioa ikaragarri ederra da, eta zurera ekartzen dezu gitarrakin, orduan, kantua ona bada, moldagarria da, estilo batera, bestera. Bai, batzutan obsesionatzen gara estiloekin, eta ni neun lehenengo, osea, batzutan ez,
Eta, bueno, azkenean kantua dira, eta nola jantzi, claro, tako ere, euki behar dezu, nirekin datuzen musikarekin erresagoa da, claro. Etorkizuna ginenean, Leiotik talde entzat egintzen duen kantua, melodia bezain edera da letra, ez? Eta seguraski belaunaldi oso bati interpelatzen diona, ez? Ni akordatu nintzen ere Igor Lortzaren Anonim Populareko letra askorekin, ez? Bai, etorkizuna ginenean, ez? Belaunaldi berekoa gara, ez? Eta badagolako irakurketa bat, bai. Bueno, ederki. Bai. Bueno, beste ordu bete zeon gaitezke hizketan, Santa Maria kantoian gaude, bueno, bukatu horretik beste kantu bat eskainiko diguzu, baina Santa Maria kantoian gaude, nun eta oso toki garrantzitsuan, eta hasiera bat dator katedral bat eta gero, ez? Katedral bat egin eta ondoren hasiera bat. Bai. Elkarrizketa katedral bat gainera, hala da. Ja, hor pistak ematen egitzen. Bai, hala da, edo ez? Jorretzaren geratu. Batman, Eta, bai, elkarrizketa batean esan zidaten, ez? Disko hau, pixka minimal dela, oso soila eta bar, eta esan zen, katedral bat eraiki zenuen, eta orain kaperatxo bat egin dizu, ez? Eta gustatu zitean, bai. Katedral bat, zuzenean, gertatzen igandean zerbait miragarria. Zagit jendea jabetu zen hortaz, baina katedral bat irudikatu dezake jende guztia kantuan hasi ginala, ez? Kantuan hasi ginean, baina zure taldekideak koroak egiten ari ziren. Eta katedral batean ederki asko entzun zitekeen jendea kantuan eta kora. Eta simbiosi hori netzako izan zen oso magikoa. Ez dakit zu jabetuko zinean, noski, baina nik kanpotik izan zen Iruñan esaten zuen momentiko. Momentiko. Bueno, gozada bada, azteko taldean eukitzea jendea, abesteko gogoz dagoena, zu baino gehiago behar bada, hori da, niretzako nobedade bada, eta lujo bat, ez? Ze, ointxe osatu dugun taldean, 5 abestu dezakegu. Eta, gutxura ondo, orduan, ez, batzutan da, gozada, ni nago hil jotzen, eta bapatean 2 koro edo 3 ahots, eta bai, da, sensazio bat oso polita. Ederki. Bueno, gorka, gitarra hartzen duzun bitartean, Ibeiri etortzeko esango diogu, eta badalako kaier batetako protagonistatako bat. Arratsaldeon. Bueno, Ibai, argazkiek garrantzia handia dute, zuk gorkarekin dagoeneko berritxarrakekin ja lana egin zenuen. Igandean zurekin honintzen hizketan, eta zure ikuspegi oso uste taipatzekoa dala, ez? Antzinean, baino ez zinean, nola esplikatu genezake hori, ze nola baiteko zure posizioa bazan, ezakit ikusezinarena ez, baino ez sartzea bereien lanean, ez? Eta hori eraberan ez da bat ere erreza izango, ez? Argazkilariaren aldetik. Bai, hau kasu honetan hori, gorkak proiektua nola izango zen eta zenbait pista ematen hasi zitzaidanean, hori, orain kontatu diren hainbat gauza azaldu ziren, ez? Azkenean, ensaio hori gabe zijoa zen, gauza asko definitu gabe zeuden ikusteko zegoen ze pasatuko zen bertan, ez? Eta orduan, niri argazkilari bezala, esanet, olako entorno intimo batean sartzeak, alako errespetua sortzen zidan batez ere hori ez eragitea negatiboki horrelako sortzeko edo sortze bidean dagoen prozesu batean, ez? Orduan, ikuse ezin izan bai, baina eraberan presente egon, baina eragin gabe. Eta, errespetu handia ematen zidan kontu batzen. Bueno, ez dakite gero liburua eskuratzen duenak hobeto ikusiko du, baina argazki oso ederra eta deigarri bat badago, eta honek badauka bere modus operandia, ez, nola dagoen eginda, eta gainezuk ondo gogoratzen duzu ze kantu grabatzen ari ziren, ez da? Bai, hau da... Bueno, ez dakit ondo ikusten den, baina... Hor, bueno... Grabaketa esasioko argazki bat. Bai, da azkenean ilunabar batean, afaloste batean, Janela bat abestiaren grabaketan egindako argazki bada, ez? Eta, arratsean zerraitu ziren horre nola izan behartzan, aldaerak, lantzen, probatzen, bat eta beste,
Eta, bueno, goatzen dut, Jordik nola esan zuen, afaltzera jungo gera, eta bueltakoan ekingo diogu. Eta azkenean hori bueltatu ziren musikariak teatroan dagonan hori montatuta zeukaten setera, eta hori, nik ez dakit zer pasatzen zen, baina kontua da aurreko kasuetan izugarrizko isiltasuna zegoela. Gorkak eskatu zuen argia jeisteko, holako momentu berezi bat zetorrela usain ziteken, ez? Eta nik konturatu nintzen hor probak egiten aizean bitartean, eta beste, eta inkluso igual momenturen batean, kamararen obturadorear oihartzun egiten zula aretoan. Halako isiltasuna, ez da, inguruko kanpaiak entzuten ziren, eta orduan, holako, ez dakit, prozesu guztian zehar erabili nun obturadore horrek, orduan zarata gehiago egiten zuen nunbait. Eta orduan, ikusi nun argia ere oso gutxi zen, eta orduan aukera bakarra zegoen hori esposizio luzeko argazki bat egitea, esposizio luze bat izango litzateke hori denbora luzez argia sartzea, eta ni bitartean hor mugimendua sartzeko aukera ematen da, eta pixkat jolasean hasi nintzen, banekin ezingo nitula argazki asko egin, eta horren emaitza da. Horren emaitza da. Eta gero atera daiteken ikusteko dago, baina argazkia liburuan dago, seinale argazki gustagarri badala. Niretzat argazki batez ere izan zen momentuagatik eta lortu den emaitzagatik, eta geratu da niretzat oso berezia den argazki bezala. Gero bado beste argazki bat hemen, bi horritara, eta hau ezakit behar bada, igual estudioan ohituta ezagunen entzat, baina hemen dago alako trantze batean daude, entzuten ari dira, kantua entzuten ari dira. Alako momentu transzendental bat bada, ze azkenen grabatzen nahi da, badakizu hor egin dezuena hor geratzen dela, ez? Eta hor jarri zinean iskin batean. Bai. Bueno, hor estudioak bazituen bat aretoa, eta gero goran koroa edo ongo litzateken, edo gallinero edo ongo zen hortan, hor zeukaten montatuta kontrol gela edo, ez? Eta, karo, hor bazen, grabaketetan bazen momentu oso berezi bat, eta etzen igual, niri oso adierazgarria egiten zitzaidana bat, ensaioa edo lanketa edo grabaketa egiten zuten beran, eta gero gora entzunaldiak egitera. Orduan, hori, grabaketak eta entzunaldiak, eta bien artean bazegon, eskailera bat gora eta bera ikusten da hori ere gorka iotzen doa. Orduan hor badago lako giro aldaketa bat edo gora jun eta bakoitzak zer egin duen hausnartzen edo ikusi zenezaken oso momentu intenso bat. Eta eskeire horietan gora badaudelako plano zenitala eza, baina alako plano bat goitik bera eta musikariak bere sesioan eta kandelak ere hor daude. Presente daude hor kandelak. Ez, lekuaen zoragarria izan zen, berak aipatu izan dituzue grabaketari dagozkion hainbaxetasun eta zea proposa izan daiteken horrelako leku bat, baina argazkilari batentzat edo irudia komunikatzeko erabiltzen duen pertsona batentzat horrelako espazio batek eman litzazken aukerak asko dira eta saiatu ginen aprobetxatzen. Zuretzat zorazki gozatu izango da, eta dozin jentzat alako grabazio batean egotea ere ala izango zen, baina bada ardura bat argazkilari baten aldetik liburura jungo dela jakinda, ez da? Bai, nolabait, hasieran igual ez zegoen hain garbi nora joango ziren, zer gertatuko zen, esan eta hor azkenean, baina erronka hor zegoen eta nik ardura handiz bizidet, nolabait lagundu behar, garbi nuen irudi horiek lagundu behar zutela han gertatzen ari zen edo han gertatzen ari zen gauza berezi horien inguruko pista bisualak eman behar nizkiola ondoren argazki horiek ikusiko zituen ari, ez? Askotan azaltzen da han zer gertatu zen beste modu batetara egin direla gauzak, beste filosofia batekin landu direla gauzak eta orduan hori ardura sentitzen nuen argazkiek bide emango ote zioten ondoren ikusleari, zaletuari, ea ulertzen lagunduko ote zuten. Nik uste dut oso ondo ulertzen dela, hasieran esan dut, liburu hau gutizia bada eta zure artea eta zure lana ere hemen dago bai. Bukaera emango diogu ekitaldiari Gorkaren kantu batekin.
Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkit egun onak gure leiotik. Zaldi eroaren tirak atera dit eguneko lehen irria dalobit. Gure aita sarean eskelak leitzen dabil, gaztain ondoa kimatzen jarri aurretik. Adaskak betiko kutxan gorde dizkit, sugarra guztiz inoiz itzalez dadin. Bina plater jartzeko esan ditamak, egon gelan bazkalduko dugula. Txakurrak bere ferekak eskatzen dizkit, egunero gerratik itzuli banintz bezala da. Zerbait sumatuko zuen behar bada. Hogei arte zenbatzen ikasi du ilobak, zenbat urte dugun galdetu digu gaur. Zenbat urte da hori osaba zenbat. Ta galdiak hartu ditut maitia, bi aldiz pentsatu gabe. Eskerrik asko.